Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur zuzen motak ikusiko ditugu. Bideo honetan zeintzuk diren zuzen motak ikusiko ditugu. Lehena, zuzena. Zuzen bat zer da? Lerro bat da non ez daukon ez hasierarik, ez bukaerarik. Eta bi puntuetatik pasatzen da. Demagun. Zuzena, hau izango litzateke. Eta ez dauko ez hasierarik, ez bukaerarik, eta bi puntuetatik pasatzen da. A puntua eta B puntua. Zuzenetan gaudenean lanean, zuzenen dauden puntuei maiuskulekin erabiltzen dira. A, B, C, bueno, C euskeraz normalan ez, baina batzuetan ni ikusi izan dut. Eta zuzenak izenei jartzeko minuskulekin erabiltzen da. R, S, T dira erabilienak. Lehorgarria. Zer da zuzen lehorgarri bat? Bi lerro non puntu baten mozten diren. Adibidez, hemen R zuzena eta hemen izango genuke S zuzena. Eta biak lehorgarriak dira, puntu baten mozten dira, eta puntu hau, demagun, B puntua dela. Elkartzuta. Bi zuzen lehorgarri dira, eta beraiek osatzen duten angelua, 90 gradukoa da. Edo, angelu zuzena B, esaten zaio. Beraz, izango genuke R zuzena, eta oin, elkartzuta. 90 gradu, eta izen aldatzeko T deituko diogu. T zuzena. Ikurrau, esan nahi duena, bi zuzen elkartzutak direla. Hau da, 90 gradu daudela beraien artean. Oin, paraleloa. Bi zuzen ez dienean sekulan mozten. Adibidez. R zuzena eta S zuzena. Hauek ez dira inoiz mozten. Edo bezbai jarri dezakegu beste lerro bat. T zuzena. Hauek ez dira sekulan beraien artean moztuko. Beraiek artean paraleloak direnez. Eta paraleloak direla jakiteko, hau marrazketa teknikoa da, holan adierazten dugu. Hauek beraien artean paraleloak dira. Holan adierazten da. Oin zuzen erdi. Honek esan nahi du. Zuzena eta erdia, beraz, zuzen bat da non hasiera duen, baino ez dauka bukararik. Zuzen bat adibidez, A puntuan hasten dana, eta ez dauko bukaerarik, edo alderantziz esan dezakegu bai. Bukaera duena, hemen hasita, B puntua, barroztu ingot. Hemen izango genuke B puntua, hasiera dauko, eta S puntua. Azken finean esan dezakegu B hau hasiera dela. Zuzena eskumara joan beharrean eskerreta doie. Baina, holan hasieran jakiteko, eskuman dagoena bukaera izango da, eta eskerran dagoena hasiera izango da. Eta azkenik segmentua. Segmentu bat zer da? Zuzen bat non bai hasiera eta bukaera duen. Adibidez, zuzen hau, T zuzena eta A puntuan eta B puntutik pasatzen dena. Kasu honetan bezala, baino hemen A puntuan hasten da eta B puntuan bukatzen da. Bakarrik zuzena eta ramotxo hau da. Beraz, hau izan da dana. Mila esker ikusteagatik eta gogoratu. Sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.